Egunon denoi. Welcome to our prestigious and beloved terminologists around Europe and maybe also around the world. Mesdames et messieurs, merci bien pour votre accueil et votre présence dans notre sommet terminologiste. Et voilà. Eusko Jaurlaritzako Euskara sustatzeko zuzendari Andrea. Europako terminologia elkarteko lehendakaria. Terminologia aditu eta adiskideak. Egunon eta ongi etorri. Europako terminologia elkarteak 2 urtean behin antolatzen du Europako terminologia gailurra. Usei da aurtengo gailurraren antolatzailea eta mugarri bat markatzeko Donostiako Kursal jauregi honetan antolatu nahi izan dugu gure gailurra eta zuen gailurra ere. Izan ere, aurten 40 urte beteko ditu Usei terminologia eta lexikografia zentroak. 40 urte terminologia egiten, urte asko dira bai. 40 urte hauek terminologia gintzaren ikuspegi bat eman digute, baina garrantzitsua ere bada beste hizkuntza eta herrialdeetako esperientziak ezagutzea. Hizkuntza bakoitzak, Europako estatu bakoitzak, bere historia eta esperientziak baititu. Elkarren berri izatea, elkar ezagutzea da honelako gailurren helburuetako bat. Plazer handia da niretzat helburu horrekin nire ekarpentsoa egitea, zuekin batera. Labur mintzatuko naiz, ezagutzen dugunari buruz, euskerazko terminologia zentro garen heinean. Duela 40 urte, ez genituen ezagutzen terminologiaren plangintzari eta metodologiari buruzko teoriak. Baina Usein, hastapenetik bagenekien, talde lanak izan behar zuela terminologia lan on baten oinarria. Argi eta garbi islatzen da hori hasiera-hasierako hiztegietan ere. Hiztegi guztien inguruan, beti bildu izan da profesional eta aditu talde bat. Bagenekien lan isolatuak ez zutela inolako arrakastarik izango. 1987an Euskalter, Euskalter terminologia bankua sortu genuen arte, hiztegi bakoitza banakako lana zen. Baina Euskalter sortu genuenetik, bertan bildu ditugu urte hauek guztietan egindako lan guztiak. Elkarlana eta ondorio bateratua izan dira Useiren lorpenik handienak gaur egun arte. Hizkuntza sustatzeari dago lotua euskaraz egiten zen, euskaraz egiten den eta egingo den terminologia. Lanean hasi ginenean, arazoak ez ziren terminologikoak bakarrik. Euskara bera ere normalizazio prozesu batean zegoen. 1984 urtetik aurrera lankide izan dugu Euskaltzaindia, hau da, Euskararen Akademia. Eta lankidetza horrek eragina izan du Euskaltermen. Euskalter terminologia banku publikoaren eguneratzea. Aipatu beharra dago akademiaren, hau da, Euskaltzaindiaren hiztegi batua, 2000 urtean argitaratu zela lehen aldiz liburu formatuan. Eta euskara batuak dudarik gabe, egonkortasuna eman diola azken urteotan euskal lexikoari.
baita eremu espezializatuetako lexikoari ere. Gaur egun, USEIk administrazio, enpresa, aditu eta unibertsitateekin lankidetzan lexikoa biltzen eta bateratzen du euskararen esparruan. Eta Eusko Jaurlaritzako euskararen aholku batzordeko terminologi batzordeak aztertu ondoren euskaltermen argitaratzen dira, normalizazioan urratsak egiten direlarik. USEIk gaur egun egiten duen jarduera ulertzeko eta gure zeregina zein den azaltzeko, gure estatutuetan jasota dauden USEIren helburuak irakurriko dizkizuet. Hauen artean, euskararekin zerikusia duen o duten hiztegi eta lan terminologiko eta lexikografikoak egitea. Euskal Herriko proiektu terminologikoen aholkularitza eta koordinazioa egitea. Euskararen ikerketa, normalizazio eta hedapenean diharduten erakunde publiko eta pribatuekin lankidetzan aritzea. Teknologia berrietan oinarrituz hizkuntza naturala prozesatzeko eta bereziki euskararako aplikazio eta produktu informatikoak garatzea. Azken helburu hori bereziki aipatu nahi dut. Eta horretarako, azken urteetan, hizkuntza teknologietan USEIk egindako lana azpimarratuko dut. 2005 urtetik aurrera, Eusko Jaurlaritzaren zientzia eta berrikuntzarako Euskal Sareko kidea da USEI. Eta hizkuntza teknologikoetan oinarritutako ikerketa eta produktuak garatu ditu. Ikerketa horien ondorio izan dira termino erausleak, itzulpen memoria kudeatzeko tresnak, lexikoaren egokitasuna egiaztatzekoak eta abar. Euskara oinarri duen terminologia eta lexikografia zentro gara. Baina Europan terminologia sustatzea ere bada gure xedea. Eta ozenki esan nahi dut, Europako terminologia lankidetza bultzatzea dela gure nahietako bat. Helburu hori betetzeko asmoz, Bruselako adierazpena sinatu genuen, konbentzimentu osoz, 2002 urtean. Gaur hemen gauden askok sinatu genuen hura. 2002 urteko helburu haiek gaur ere helburu izaten jarraitzen dute. Eta guztiak nahiko genituzke landu gailur honetan, baina zaila denez, helburu bat azpimarratuko dut. Zehazki honako helburu hau, terminologia behar bezala, erabiltzeko ekimenak sustatzea. Baina zer da terminologia behar bezala erabiltzeko ekimenak sustatzea? Guretzat dudari gabe, kalitatezko terminologia da behar bezalako terminologia. Edozer gauza ekoizten eta kudeatzen denean, neurtu egin behar da hobetzen den jakiteko. Eta neurtu ondoren berriro aztertu behar dira prozesuak, aldi oro hobetzen jarraitzeko. Beste edozein jardueratan bezala, terminologian ere gauza bera egin behar da. Terminologiak beste jarduera profesional batzuen antzera baditu arazo orokorrak. Esate baterako, eta garrantzitsuak, finantzaketa arazoak. Teknologia berrietara egokitzeko arazoak. Intrusismoa eta abar. Baina aldi berean baditu berezko berezitasunak ere. Alderdi ekonomikoari dagokionez, gehienetan zaila da terminologia lanak zer irabazi dakarren demostratzea.
Informazio eta komunikazio teknologien edapenarekin gauza bitxi bat ari da gertatzen, nire ustez. Hizkuntza teknologiak garatzen dituztenek ez dute beharraina baloratzen hizkuntzalarien, bereziki terminologoen, lana. Ez dute kontuan hartzen oinarrian ondo egindako terminologia lanak egon behar duela. Balio erantzi handiak gehitzen diola lan horrek. Hizkuntza teknologiak benetan ona izan nahi badu, kalitatezko edukiak behar ditu eta ondorioz terminologoaren lana behar du. Kalitatezko terminologia beharrezkoa da, kalitatezko informazioa kudeatzeko. Beraz, terminologoaren lana behar bezala baloratu behar da eta merezitako garrantzia eman behar diogu. Kalitatea dugu helburu eta kalitatezko terminologia egiteko tresnak eta prozedurak hobetzen ditugu, baina egia da terminoak erabili egin behar direla. Nolabait neurtu egin behar dira terminoen kalitatea eta arrakasta. Horixe da hain zuzen ere aurtengo terminologia gailur honen gaia. Baliabide, prozedura eta oinarri egokiak aztertzea. Eta egindako lanaren emaitzen kalitatea eta arrakasta neurtzeko proposamenak hausnartzea. Hausnarketa hori beharrezkoa dela uste dugu. Izan ere, gero eta azkarragoari dira txertatzen gure egunerokoan espezializazio arlo berriak eta kontzeptu berriak. Etorkizun hurbilean, terminologia gintzan aldaketarik egongo bada, neurtu egin beharko da egindako lana eta erabakiak hartu beharko dira. Terminologia neurtzeko tresnak nahita ez erabili beharko ditugu gure eguneroko lanean eta ondoren erabakiak hartu beharko ditugu. Euskara sustatzeko zuzendari Andrea, presidente jauna, agintariak, adizkideak, lankideak, eskerrik asko guztioi, terminologia eta lexikografia zentro batek 40 urtez lanean jarduteko egindako laguntza eta ahaleginengatik. Euskara Batuak aurten 50 urte bete ditu. Euskaltzaindiak antolatutako jardunaldietan argi ikusi genuen, batasuna zein garrantzitsua den, hizkuntza gutxituetan bereziki. Batasun hori beharrezkoa da baita hizkuntza gutxituen lexiko espezializazioan ere. Bukatzeko, bertako hoi, eskatu nizueke, elkarlana eta ondorio bateratuak lor ditzagula. Urrutetik gailur honetara etorri zaretenei, berriz ere eskerrak. Eskerrak eman nahi dizkizuet gurekin egoteko egin duzuen ahalegin bereziagatik eta bide luzeagatik. Espero dut guztiok elkarrekin asko ikastea eta lankidetzarako urratsak egitea eta sakontzea. Jardunaldi oparoa izatea espero dut. Bruselako itunari bultzakada bat ematea da terminologiaren lanaren balioa aldarrikatzea ere denez gero. Jardunaldiko helburu orokorra eta terminoen kalitatearen neurketa sistemak partekatzea. Eta bide horretan pausoak ematea helburu zehatzak lortzeko. Goazen ba, mila esker, eskerrik asko.